Bermeoko udalak turismoari bideratutako irubebikoitza bizibermeo.eus webgunean atal berria zabaldu du. Herriko ostalaritza establezimenduetan, taberna eta jatetxetan bertako informazioa eguneratu eta ostatua eskaintzen da bertan, kanpotik datozen bisitariek herriko eskaintza gastronomikoaren berri izan dezaten. Guztira 57 establezimenduen informazioa jaso da, herriko jatetxe eta taberna guztiei bertan azaltzeko aukera eman ostean. Zerrenda ez dago itxita, establezimenduren batek izena eman nahi badu, horretarako aukera izango da. Helburua, dio Bermeoko turismo zinegotzi Kepa Zumetak, herriko jatetxe eta tabernen informazioa bisitariei modu errazean eskuragarri jartzea da. Atal berri horrek horretarako aukera ematen du eta uste dute udaletik oso erabilgarria izango dela. Gainera, herriko eskaintzari bultzada emateko tresna izatea nahi da udaletik. Era berean, atal honetan establezimenduaren informazio osatua eskaintzen da, zein motatakoa den, zein den bere produktu aipagarriena, lokalaren ezaugarriak, helbidea, telefono zenbakia, terraza duen edo ez, wifia eskaintzen duen edo ez, sare sozialen helbideak, 3 ataletan banatu da informazioa. Mailan gozatzeko jatetxe edo tabernak, pintxoak eta txikiteoa eskaintzen dituzten establezimenduak eta ogitartekoak, razioak, pizzak ematen dituztenak.